Aspaldidanik ahalegindu da gizakia pintura landareetatik eta mineraletatik ateratzen. Gaur, antzinako artista haiei jarraikiz, gure koloreak sortzen ahaleginduko gara. Gain naturaletatik eta prozesu xumeen bitartez lortzea oso zaila da, ia ezinezkoa. Beraz, jakiek dauzkaten koloratzaileetatik abiatuta kolore guztiak sortuko ditugu. Gogoratu margolarientzat oinarrizko koloreak gorria, horia eta urdina direla. Txuria eta beltza koloreak argitzeko zein iluntzeko erabiltzen dituzte. Gure esperimentua egiteko behar ditugun materialak hauexek dira. Koloratzaile horia, urdina eta gorria. Ura, koloreak egiteko eta lanabesak garbitzeko. Nahasketak egiteko ontzitxoak, tarteko koloreak osatzeko pote estalkiak, dosifikatzailea, paper lodi zuria eta pintzela. Lehenengo, ontzitxoak eta ura prestatuko ditugu koloratzaileak urarekin nahasteko. Koloratzaileekin batera datozen argibideak jarraitzen baditugu, ez dugu inolako arazorik eduki behar, oinarrizko hiru koloreak lortzeko. Hau eginda, kolore osagarriak lortzeko nahasketak egingo ditugu. Dosifikatzailea garbia daukagularik oinarrizko koloreak nahasten hasiko gara. Kolore osagarri bakoitza lortu eta gero, erabili ditugun kantitateak gure kuadernoan jasoko ditugu. Kolore beltza lortzeko, oinarrizko hiru koloreak, kolore primarioak alegia, nahastuko ditugu. Emaitza, ikusten duzuenez, ez da zeharo beltza. Hala ere, gure esperimentua egiteko nahikoa da. Beltz hau beste koloreak iluntzeko erabiliko dugu. Gogoratu, beltza lortzeko erabili ditugun kantitateak kuadernora aldatu behar dituzuela. Koloreak argitzeko, koloreari ur garbia gehitu baino ez dugu egin behar. Pote estalkietan tarteko nahasketak egin ahal izango ditugu. Gauzak moldez egiteko, dosifikatzailea beti garbi izatea komeni da. Bukatu baino lehen, paper zuriaren gainean, lortu dugun kolore bakoitzarekin biribiltxo bana margotuko dugu. Ondoren, biribiltxo bakoitzaren ondoan, kolorea lortzeko erabili ditugun kantitateak idatziko ditugu. Oharrok, baliagarriak izango baitzaizkigu aurrerantzean egingo ditugun esperimentuetarako. Hauxe izan da dena gaurkoz. Ez galdu aprobak. Urrengo bideoko lantegian erabiliko ditugu eta. Ongi pasa, aio.